Gaur ere bisita daukago Euskal Herri Irratian Irrintzi Dorrean. Oso pozik gaude bisitak asko gustatzen zaizkigulako, bereziki halako jende jatorra denean. Badauzkagu Patxi Larraintzar ikastetxeko, hau da Arrotxapeko D ereduko ikastetxeko bigarren lehen hezkuntzako bigarren C gelako kidea dauzkagu gurekin. Kaixo denoi. Kaixo. Zer moduz zaudete? Ongi. Pasatzen ari zarete? Bai. Interesgarria izan da Azalpena Irratiari buruzkoa? Bai. Aspergarria, esan egia. Piskat aspergarria ere bai edo ez? Interesgarria izan da, bale, posten naiz. Oso ongi. Hasiko gara aurkezpenekin, eginen dugu izen abizenak aipatuko ditugu. Venga, hemendik. Aizea González. Jone Oreja. Iratxe Gabare. Julio Lobo Baranbonbar. Amaia Zeraia. Zuma Marfilla. David Sánchez. Inigo Gualde. Ekaiz Michel. Oso ongi, ba, oso izen abizen polita dauzkazu, eh? Esan dugu egon gara izketan, ez da hemen irratian erabiltzen dugula hitza eta musika. Baipatu, ze musika gustatzen zaizu, eta bueno, goza batzuk atera dira, ze musika gustatzen zaizu. Guazen. Guazen, zuri. Guazen. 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 Flamenco. Bara, aber, denok guazen esan duzuenez, guazeneko bat, bereziki gustatzen zaizu. Ane. Bai, orain jo iritsiko gara, orain txe. Eli. Eli. Ane. Ane. Zuk flamenkoa, ezta? Niri ere gustatzen zaiz flamenkoa. Naia gustatzen zaizu, guazenekoa, ezta? Zuri? Reggaeton baina. Reggaeton gustatzen zaizu? Bueno, ba, hola, oro har, oso ongi. Zuri? Rock, ederki. Rock and roll. Rock and roll. Oso ongi. Ederki, oso oso ongi. Vale, zer prestatu duzue? Zer kontatu behar didazue? Pues lanbidea. Bidea, oso ongi. Eta gero galdera batzuk. Edo. Galdera batzuk, ba, niri egin behar dizkidazu. Eta, eta erantzunak jakinen ditut? Ezakigu. Bale, bale, venga, hasi. Kaixo, egun hauetan lanbide gaia gailan lantzen ari gara. Horregatik guk irratiko lana hobeto ezagutzeko galdera batzuk prestatu ditugu. Prest zaude erantzuteko? Bai, noski. Entzuleak ernegon. Zenbat ordu ematen dituz irratean? Egunean 8 ordu gutxi gora bera. Asteburuan lan egiten duzu? Ba orain ez, Osasuna lehen mailan zegoenean kontatzen genituen partidak zuzenean eta orduan Sadarren jokatzen zutenean tokatzen zitzaian lan egitea. Zure lanbidean zer da gehien gustatzen zaizuna? Ba gustatzen zaizu jendearekin hitz egitea, adibidez zuekin, edo irratira datozen beste askorekin. Zein izan da zuk emandako albisterik onena? Albisterik onena zein izan den? Jo, ba ez dakit, ez dut pentsatu. Begira, Nafarroan duela la urte erakundeetan, lehen esan dugun hor, aber ikasi duzuen, etxean ere ikus dezaten ikasten duzuela Euskal Herri Irratian. Lehen itzen dugu alkatea, zein da Iruñeko alkatea? Horritzen zarete? Asirion. Oso ongi ikasi duzue. Eta Nafarroako lehendakaria zein den? Usue Barkos. Usue Barkos. Ba, oso albiste hona izan zen, nire ustez, hoiek iristea alkate eta presidente izatera, zelengoek zeramaten denbora pillo bat eta bazen garaia pixka bat aldatzeko. Eta gero ere asko gustatu zitzaidan kontatzea Osasuna igozela lehen mailara. Hori izan zen 2001 edo. Eta hasi ginen Osasunaren partida kontatzen eta hori ere oso polita izan zen. Eta emandako albisteri txarrena? Emandako albisteri txarrena. Ba begira, asko tristetu ninduen Nafarroko gobernuak erabakizuenean, aurrekoek erabakizutenean Euskaltegiak eta Euskarazko komunikabideak eta Euskara elkarteak diru laguntzari gabe uztea. Horrek asko tristetu ninduen. Eta Osasuna jetxe izenean bigarren mailara ere bai, tristetu nintzen. Telebistan lan egitea gustatuko litzaizuke? Ba egiten du tarteka. Pixka bat, bueno, joaten naiz saio batera, Ozao izeneko saio batera, eta gero egite ditut elkarrezketa batzu Txap izeneko aldizkari batean. Eta ongi pasatzen dut, baina irratia gehiago gustatzen zait. Orain lanbidearen kanta entzungo duzue, ahalik eta hobekien egiten saiatuko gara. Oso ongi, zinen ederki egiten ari zareten dena. Oso elkarrezketa ona prestatu duzu, eh? Oso ona, gustatu zait. Ordan, abestu behar duzue? Bai. Bi, oien enaiara biloba bastana, zer nahi duzu izan handia egitean, zubitzailea aitaren antzean, presintzatzeko mendiko zutean. Oien emartintxo biloba lastantxo, zer nahi duzu izan handia egitean, erizain hon bat amaren antzean, aurra zaintzeko gauzo daudenean, oien eholaia biloba lastana,
zer nahi duzu izan handia elitean, baserritara amona bezala, txukulantzeko etxeko baratxa. Oien enfermintxo iloba lastantxo, zer nahi duzu izan handia elitean, garritzailea usaba bezala. Garbimatetxeko jostailuen zala, garbitzailea usaba bezala, garbimatetxeko jostailuen zala. Usongi, gauza bat, ni galderak egin dizkiatu, orain nik zuei, bale? Lanbidea landu dituzue, pentsatu zue zer izan nahi duzuen handitan? Bai, handik hasiko gara. Ilapaindegia. Ilapaindegia edo, irakaslea. Ilapaindegia. Zuitzailea! Zuitzailea, ze ongi? Ilapaintzailea edo margolaria. Margolaria, ze ongi? Irakaslea edo taxista. Taxista. Portero. Portero, portero baina te zaina futbol, futbolekoa? Bai. Ah, ederki? Futbola edo... Futbolaria. Pelotaria? Ez. Futbola... Futbolaria eta... Pelotaria? Bueno, bai. Bai, bai, gau. Futbolaria. Futbolaria. Oso ongi, oso interesgarria. Bueno, zer mota bestu duzue? Ongi? Bai, ongi. Bai. Guzti geratu zarete, igual orduan txalo bat merezi duzue? Bai, Bestu, bai, bai. Ez, venga, ba. Baina, bai, zuke ere. Haupa, digarren ze! Zuek atera zarete eten gabe, bizkarra emanda kamerari, barkatu. Begiratu aruntza, etxean ikus dezaten, nortzu zareten, igual ez zaituzte ezagutu. A ber, ez zitxo nitzu jo, batezera atzera begira egon direna gaixoa. Nola zarete zue biok? Ekaitz. Ekaitz? Inigo. Inigo, osongi ba, gurtu etxekoa. Eta orain etxera, orain deno, nahi bau zue, aio, etxekoa, aio. Zezaren dugu, gora patxilarraintzar edo, gora zer? Gora patxilarraintzar! Gora patxilarraintzar! Hala, Elki, listo, egin dugu! Kaixo!